preso politikoen kolektiboko kideon 40 inguru ume jaio dira espetxean. Jakina da, Estatu Espainoleko zein frantseseko espetxeak ez daudela prestatuak, ez dakatela behar bezalako baldintza gure seme-alabak azitzeko. Honetarako ere bai, gure familiarren babesa beharrezkoa zaigu. Beraiek 800 kilometro egin behar dituzte, gure seme-alaben karentziak betetzen laguntzeko, beraiekin egoteko, ikusteko, paseatzera ateatzeko. Gaur egun 2 umetxo gelditzen dira espetxe ezberdinetan, beraien amatxoekin bizitzen, eta izan badira ere umetxo askok astero beraien motxilatxoa hartuta 100 kilometro egin behar dituztenak, beraien ama eta senideak ikusi ahal izateko tarte txiki batean. Bada garaia honekin amaitzeko, sufrimendu guzti honekin amaitzeko, eta denon artean lortu behar dugu, aski da, eta aitatxo, amatxo eta senide guztiak etxean egon behar dut deia.